zait, musika ipintzea kaleetan, kriston biztamatik egon herriari, eta gainera gu zerbait hartzen gaudela, gehiago hartzera matiago, ez? Hori gainera, COVID egorearekin, ikustea musika kaletik nintzat puntzazo bat ikaten da. Bai, asko animatzen gaitu. Ez da ikusten ez, musika kaleetan, eta esan duena Paulak azkenen egoera honekin, musika ipintzea, asko animatzen gaitu, eta hori, nire ustez, gehiago eta animatzen ez. Hori bai. Azkenean ez ikustea musika kaletik, ez kontzertuak ez festetan, aurkitzea hemen terraza batean musika izaten da puntazo bat, bai. Gainera gazteak izan da hori askatzen guna. Hori bai.
Tengo dos intérpretes en casa, a la sencilla. Si quieres francés o inglés.
Gracias.